Bueno, egunon guztioi, etorri zareten hoi, eskerrik asko Alberdaniaren izenean, hemen gurekin egoteagatikan, baita ere zuri, Mikel, gurekin egoteko egineko aleginagatik, eta zuri ere bai, Ibon, gauza bera. Gaurkoan, Mikel Aiestaran, kazetari, eta idazlearen lana aurkeztuko dizuegu, Gazako istorioak, bizitza gerren artean. Gaurkotasun handiko liburu honen berri, berehala Ibon arituko da ematen, eta liburuaren itzultzailea izan da, eta ondoren Mikel entzungo dugu. Ni oraintxe bertan haien berri emango dizuet, eta baita ere liburua arituko naiz, labur. Mikel Aiestaran urte luzez, aritu da Ekialde Hurbilean, gatazkaren berri ematen, gertutik eta gizatasun osoz. Liburu honek, kazetariaren begietatik, baina pertsonen ahotsetatik kontatzen du Gazako egunerokotasuna. Gerraren itzalean bizi diren biztanleen bizitza, sufrimendua, baina baita duintasuna eta itxaropena ere bai. Lan hau euskaraz irakurri ahal izatea, albiste bikaina da, eta horretan funtsezkoa izan da Mikelen nahia, gurean argitaratzekoa, eta Ibon Plazaola itzultzailearen lana. Berak euskarara ekarri baitu, Mikel Aiestaranen ahotsa eta istorioen indarra. Mikel Aiestaran, beasaindarra, oso gaztetatik, uztartu zituen ikasketak eta bidaiatzeko grina. El Faro de Ceuta eta El Diario Vasco egunkarietan eman zituen lehen pausoak, profesional gisa. 2005an, freelance izatearen esperientzia probatzea, Ekialde Hurbileko gatazka irekitan espezializatzea, eta multimedia erredaktore gisa lan egitea erabaki zuen. 2022ko uztailean, Jerusalemen, 7 urte eman ondoren, Istanbulera joan zen bizitzera bere familiarekin, eta handik aritzen da Bocento taldeko egunkarientzat, La Sextako El Intermediorentzat, EITB irrati telebista publikoarentzat, besteak beste, ezta? Eta hainbat sari jasoa da, batzuk aipatuko ditut, ustez nagusienak, Nazioarteko Prentsa Klubaren saria jaso du, Euskal Kazetariak saria, Jose Manuel Porquet Kazetaritza Digitaleko saria, eta Manu Legenitxe Nazioarteko Kazetaritza saria, barkatu. Gainera, aurten Ortega y Gasset saria jaso du, zorionak, lantaldearen partez, eta Menú de Gaza multimedia proiektuagatik. Gaur aurkeztuko du Mikelek, Kaiet Hamadekin batera, Donostiako Antzokizarrean, arratsaldeko 7etan, sarrerak agortuak daudenez, gonbidatzen zaituztet Donostia Kulturaren webgunean edo YouTube kanalean, saioa bertatik jarraitzera. Eta Ibon Plazaola, Okariz, Urretxuarra, itzultzaile eta zuzentzaileautonomoa da, eta 15 urte baino gehiago daramatza sektorean. Filosofia ikasi zuen arren, itzultzaile aritu da beti, denetariko testuak itzultzen ditu, narratiba, saiakera, haur eta gazte literatura, testu tekniko eta juridikoak, museografia, eta giza eta gizarte zientziak. Frantsesetik eta inglesetik itzultzen du, nagusiki euskarara, baina baita gaztelaniara ere. Beraz, luzamendu gehiago gabe, hitza Ibon Plazaolari emango diot, itzulpen prozesuaz eta liburuaren unibertsoaz gehiago kontatzeko. Ondoren Mikelek hitz egingo du, bere esperientzia eta liburu honen atzean dauden istorioak partekatzeko. Nire aldetik azkenik, aipatu nahi dut, Durangon izango dira, Mikel Ibon eta Mikel Reparaz. Beraz, irakurleek aukera aparte izango dute haiekin egoteko, esan bezala Durangoko azokan, Alberdania eta Gerediaga elkartearen eskutik, abenduaren 6ean, 6tatik 7etara bitarte, Talaia areto nagusian, bertan antolatutako mahai inguruan. Eskerrik asko eta Ibon hartu hitza, mesedez. Eskerrik asko, Oier, egun on denoi. Tira ni aurkezpen honetarako zer esan pentsatzen hasi eta hasi nintzen liburuaren errepasoa egiten
eta pentsatu nuen liburu honek gauza asko ditu, pasadizo asko ditu eta geruza asko, baina iruditu zitzaidan liburu honek bi protagonista edo dituela, izenak batetik eta denbora bestetik. Eta euskal esaera zahar ezaguna etorri zitzaidan burura berehala, hau da, izena duenak izana du, edo bestela esan, izenik ez duenak, izendatzen ez denak, izana galtzen du, edo hortxe gelitzen da erdi edo guztiz ahaztuta, edo estali edo isilarazi egiten da, apropos eta asmotxarrez, zerbaitek izena eta izana izate hutsa mehatxu baldin bada. Eta pentsatu nuen horregatik direla ingarrantzitsuak lekukoak, bertatik bertara ikusi eta entzundakoen berri ematen dutenak, bestela izenik ez lukeena izendatzen dutelako eta beraz ezkutuan dagoenari edo izenik ezean hutsa edo hutsaren hurrena litzatekeenari izana ematen diotelako. Eta Mikel Ayestaranek 100 izena aipatzen ditu bere liburuan. Auzo, herri eta hirien izenak, antzinako eta gaur egungo eskualde, herrialde eta estatuenak, bazter apartatuenenak eta lekurik ospetsuenenak, eta batez ere eta nagusiki gizon emakumeenak. Haur, gazte, heldu eta zaharrenak, bizienak eta hilenak, aktivista, soldadu, miliziano, politikari eta gatibuenak, gazatarrenak bezala baita israelarrenak ere, eta horregatik hain zuzen pentsatu nuen atzo hemen zer esan zirriborratzen edo hasi eta izenak zirela protagonista liburu honetan. Oso gertukoak, Mikel bera oso presente dago liburu honetan, ez erakuskeria eta arrabotsi gabe, baina hortxe dago, Mikel oso narratzaile ona da, eta hortxe dago, baina zaratarik egin gabe, arrabotsi gabe, eta baita Mikelen gertukoak ere, familiakoak, Alo, Ane eta Telmo, gertukoak, Kaiet Hamad, bere fixerra, alegia bere itzultzaile eta bere gida, eta esango nuke anaia ere baduela dagoeneko, iaia. Liburua Kaieti eskainita dago, Kaiet ene Abu Omar maiteari, hau da, Omarren aitari eskaintzen dio Mikelek liburua, eta Omar ere hor dago, eta bere 3 senideak, Dalia, Monjet eta Mohamed, eta Amal ere hor dago, hemen dago orain, eta arratsaldean ere egongo da. Gazako menuan Amal delako hor gidari, sukaldari eta bihotza, muin eta bihotza, beraz Amal ere hor dago. Izenak daude, eta izenak daude hain zuzen, lehen esandakoagatik, zerbaiti izena ipintzeak izana ematea adierazten duelako. Hori protagonistetako bat, eta denbora bestea. Hemen historia dago, H. Larriz idatzitako historia luzea, 3000 urte baino gehiagoko historia luze, arro eta odoltsua. Tutmosis hirugarrena faraoiaren garaitik, azken 2 urteotako sarraskietaraino, tartean beste ezin kontala gertakari direla, eta istorioak daude, istorio xume eta ezain xumeak, baina denak gogoangarriak, Gazan hemen gertatuak, eta Ayestaranek edo
haren begi eta belarri bihurtutako lagunek ikusiak eta entzunak. Denbora da beraz beste protagonistetako bat, eta itzultzaileari horrek eman dio arazo handiena ez dakit, baina ze denbora aldetik ere liburuak geruza asko ditu. Noiz hasten da liburua, ez dakigu oso ondo noiz hasten den liburua. 2023ko urriaren 7an hasten da, bai, goizeko 7:25 gutxitan, Istanbulen, Moazen dei bat jasotzen duenean Mikelek, horra hasten da narrazioa, nolabait esateko, liburua puntu horretan hasten da, hori du lehen orrialdea, baina liburua horra hasten da. Horra hasten da. Behar bada beste momentu batzuetan esan liteke hasten dela liburua, behar bada 19. mendearen amaieratik 1947 bitarte kolono juduak sionismoak akuiaturik Britainiarren agindupeko Palestinara iritsi zirenean, edo behar bada 1948an, Nakbarekin batera, hondamendiarekin batera, 100.000 palestinar beren etxeetatik eta sorterritik kanporatu zituztenean, edo behar bada 1956ko eta 1967ko gerren ostean Israelek inguruko lurraldeak okupatzeari eta kolonizatzeari ekin zionean, behar bada. Edo behar bada 2004an, Mikel artean gazte, oso gazte zela, Diario Baskoko erredakzioa utzi Euskal Herritik ospain eta Gazara estreinakoz joan zenean, behar bada esan liteke horrazten dela liburua. Liburu honek bide luzea egin du, gero kontatuko digu Mikelek berak. Eta noiz amaitzen da? Bueno, liburua bera, narrazioa bera, aurtengo urtarrilean amaitzen da. 2025ko urtarrilean suetena indarrean sartzeaz batera. Hor amaitzen da, baina ez da hor amaitzen. Ez da hor amaitzen gero-gerokoak etorri direlako, eta orain ere sueten baten erdian gaude, zenbaitek munduan gaur egun hain nagusi diren arroputz tente-potente horietako batek esan du 3.000 urte baino gehiagoko historia luze horren amaierara iritsi garela, arroputz tente-potente gala hitz egiten dute normalean, baina biztan denez hau ez da amaitu, eta Mikelek berak esaten du, liburuaren amaieran gerra guztiak amaitzen direla, eta hau ere amaituko dela noizbait, baina Gazako istorioek ez dutela amaierarik. Eta esango nuke liburu hau horren etxenplu eta adibide dela. Baina nik hemen dezakedan baino askoz hobeto eta txukunago eta dotoreago Mikelek kontatuko dizue zer den liburu hau eta zer den liburu hau berarentzat, eta beraz zure da hitza, Mikel. Eskerrik asko. Kontatuko ditugu bai. Bai, kontatuko ditugu. Zer ondo kontatu zudana. Zer daukat. Bueno, eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko Alberdaniari aposto egiteagatik eta itzultzaileari hartu duen lanagatik, ez? Azkenean nik liburu bat idazten dudanean, gero ez dut berriro liburu hori irakurtzen, mania hori daukat, hasieratik, eta ziunago Ibonek zenbat aldiz irakurri duzu? Bai, gutxi batzutan. Gutxi batzutan, ez? Bueno, espero dut behintzat gustokoa izatea. Nire aldetik, ni arantza bat nuen, aspalditik, euskararakin, euskeraz hasieratik ni beti erderaz idazten dut, ez? Egunero komunikabideetan, bai irratietan eta telebistan euskeraz egiten dut, baina idatzi beti erderaz, ez? Erraztasun handiago daukat erderaz idazten. Beraz, Oriente Medio, Oriente Roto egin nuenetik, beti nahi nuen liburuak euskeraz ikusi, ez? Iruditzen zaite Ekialde Hurbila hemen dagoela interes oso handia, beti,
hori somatu dut etortzen naizen bakoitzean, ni hemendik 3000 kilometrora bizi naiz, baina etxera bueltatzen naizenean ikusten dut, somatzen dut, interesa dagoela, ez? Eta bueno, beti pena hori nuen barruan, ez? Arantza hori sartuta eta arantza hori irten da liburu honekin, ez? Eta oso momentu historikoa iruditzen zait, ez? Ez zait gustatzen hitz hau, ez? Momentu historiko gehiegi egon direlako Ekialde Hurbilean, eta gero ezertan amaitu dira. Baina bentsat da une oso berezia, ez? Kontuan hartuta zer gertatzen ari den Gazan, eta kontuan hartutan zenolako erantzuna dagoen mundu mailan, esango nuke bereziki Europan eta Estatu Batuetan, ez? Herrialde Arabierretan ez zoritxarrez. Hau oso, bueno, nik Mikel Aiestaranek beti ni saiatzen naiz multiformatuan egiten dut lan, irratietan, telebistan, sare sozialetan, egunkarietan, eta baita orain liburuak idazten ditut. Eta liburuetan egiten dut normalean, eguneroko informazioan egiten ez dudana. Hau da, lehenengo pertsona erabili, nire bizipen pertsonalak sartu, eta azkenean nire lana da, nire bizimodua. Han bizi naiz, eta horregatik oso historia pertsonala kontatzen ditut, ez? Izen eta abizenak. Zoritxarrez, gaur egun Gazan gertatzen ari dena da, bueno, zentsura maksimo aplikatzen ari da, hau da, ez daukagu sartzerik, kazetari bezala, horrek sekulako frustrazioa sortzen dit, profesional bezala, ez? Eta bestaldetik, barruan dauden gure lagunak, hiltzen dituzte. Ez 200 baino gehiago hil dituzte dagoeneko. Beraz, garrantzitsua zen horrelako liburu bat orain ateratzea, eta horrelako liburua oso pertsonala izatea, bai, nire historiaren aldetik, 20 urte eman ditut Gazara joaten, 10 dozenak aldiz egon naiz Gazan, gure familian ere sartuta dago, nire emaztea erizaina dalako, baita gondalanean Gazan, eta ez dakit, beti harreman oso pertsonala eta oso istua izan dugu Gazarekin. Beraz, liburua egin behar nuen bai edo bai. Beste proiektu batekin nengoen, eta gerra hasi zenean, pentsa nuen, bueno, dan utzi, eta ez dakit, ni beti orain, nire bidaietan dazket bi libreta. Libreta bat da liburuaren libreta eta beste bat da notak hartzeko eta albisteietako libreta bat, ez? Orduan Gazako libretatea nuen eta libreta horretan dauden notak orain dela 20 urtetik. Ez? Orduan, zinitzen izenak, abizenak, tokiak eta oso aipatu duzuna niretzat klabea da, ez? Izen, abizenak, tokiak, nolabait gaur egun eta kanpoan gaudenez, ez gaude barruan, orain palestinarrak zenbakiak dira, ez? Hil dira 100, hil dira 200, 67.000 hil dira, baina zein dira? Nun bizi dira? Eta liburu honetan erantzunak daude, ez daude erantzundanak noski, baina hemen daukazue aukera bat ikusteko zein diren zenbaki hauek, zein nolako familiak eta pertsonak eta zein diren, ez? Eta hori izaten da niretzat hasieratik erronka nagusienetako bat izan zen, ez? Oso liburu pertsonala eta pertsonalizatua izatea, ez? Historia txikiak izan da ere, batzu, alde batetik dago historia luze bat, ez? Gazako historia, jendea ikusteko toki Ekialde Hurbilean behintzat toki historikoa dela, geografikoki oso toki estrategikoan dagoelako kokatuta, ez? Mediterraneo irtetzeko eta basamortura joateko, ez? Horregatik, orain dela 3000 urtetik toki klabea izan da. Baina gauza bada historia potoloa, ez? Atxez idatzita eta alde batetik dago hori eta gogoratu egin behar da. Pentsatzen dugu Gaza da zeozer, orain dela gutxi jarri dena modan edo bere izena orain dela gutxi dagoena, ez? Gaza da toki, gu Ekialde Hurbilean ibiltzen garenontzat da toki mitiko bat. Mitiko, beti izan da, ez? Bidaiarentzat, imperioak pasatu dira, erregeak, izan da toki bat oso garrantzitsua. Orduan, garrantzi hori eman nahi nion liburu honetan, baina bestaldetik niretzat protagonistak beti gazatarrak. Lehen, eta bereziki orain, biktima nagusiak direlako. Eta hori izan da ere alegin nagusia liburu honetan, ez? Izen abizenak jartzea eta oso liburu pertsonala izatea, eta lehenengo pertsona erabiltzen duenean, eta baitan gure familian toki hau oso sartuta dagoenez, horregatik ere liburuan azaltzen da, ezin nuen parte hori kendu. Gero, aipatu duzun igun bestea denborarena, noiz hasi, noiz amaitu, zaila da, Ekialde Hurbilean liburu bat amaitzea da, buruko min handiena da liburu bat amaitzea, oso zaila da amaiera jartzea. Jerusalengo liburuan esaterako errezago izan zen,
pixkat liburu, bidai liburua, edo beste estilo bat zelako, baina Oriente Medio, Oriente Erroton ere, olako liburuak ezin dira amaitu, gatazka gune baino, gatazka ondorengo gune direlako, ez? Eta gatazka horiek beti daude irekita, ez dira isten, orduan nola isten da liburu bat. Eta kasu honetan, nire formula izan zen, oso formula poetikoa, edo esango nuke, esanez, Gazako historiak ez direla inoiz amaitzen, ez? Liburu amaitzen da noski, baina hango historiak ez direla amaitzen, eta ikusten ari gara, ez? Egun hauetan, orain zueten prozesu bat, gero ez dakigu etorriko dana, eta hori, mintzat, saiatzen, nire intentzio izan zen, amaiera hori irekita uztea, jendea ikusteko, ez dagoela amaierarik, ez? Eta gero, izen bat azpimarratu behar dut bai edo bai, eta da Kayet dena, ez? Kayet Hamad, nire itzultzaia baino gehiago, esango nuke, nire, ez dakit agian lehenengo bidaian edo bigarren bidaian, bai, itzultzaia zen, ez? Baina orain ja bada nire kolega bat, nire lagun bat, nire anai edo nire aita, edo nire zuena. Berarekin egin ditut azken 3 gerra potoloak, 2009, 2012 eta 2014, batera, bereziki 2014ko gerra orain ahaztu zaigu, pentsatzen dugu Gazakoa da hasi zela urriaren 7an, ez? Ni 2014an eman ditun 55 egun Gazan, Israelek 2500 lagun hil zituen, noski zenbakiak, ahaztutak, eta ni Gazatik irten nintzen burutik, oso, eski, benetan, oso, ez kazetari bezala, eta pertsona bezala, egunero hori sarraski hori ikusten, eta pentsan, hemen zozer aldatuko da, ez, hau, ez? 2500 lagun hilda, gehienak emakumeak eta aurrak, eta horregatik erabaki nuen familia hartu Azpeititik, Izarra itzutzi eta Jerusalemera eraman, ez? Pentsatzen nuen zozer aldatuko zela, ez? Beti inflexio puntu bat izango zela. Ez, eta ikusi dugu urteak igaro direla, eta orain etorri dana, oraindik gogorrago izan dela, eta urrena etorriko dana, oraindik gogorrago izango da, arazoa ez baldin bada konpontzen. Eta hor dagoen arazo bakarra, arazo nagusia da okupazioa. Eta Donald Trumpek azaldu duen plan honetan, okupazio hitza ez da aipatzen. Eta okupazioa bukatu arte, erresistentzia egongo da, bai edo bai. Hau ez da isilduko, okupazioa konpondu arte, eta okupazioa ez da gelditzen, kontrakoa esango nuke, orain dela oso gutxi hona lurralde okupatuetan, eta ikaragarri egin dugura, nik horrelakorik ez dut ikusi, azken urte hauetan. Beraz, hori, oso pozik, ez dakit nola, ez dakit urdurita dana nago, ez da lehen liburua, baina bai da, benetan aspaldi nahi nuen nire liburu bat euskeraz ikustea, eta hau izan da, lehen liburua horrela ikusita, Gazakoa izan da, ez dakit, pozik egoteko arrazoi indartsua hori iruditzen zait, ez? Baita Euskal Herrian dagoen erantzuna ikusita, pentsatzen dut oso momentu polita dela, ez liburu hartzeko. Beraz, orain, galderak edo zer baldin baduzue, ni prest. Aprobetxatu, bai. Nik gauzatxo bat esan nahiko nuke, itzultzaiena izen aldetik. Eta barkatu, nik ez dute zer prestatu, etorri nahi zonea, hola, eta entzun dituten impresioak, hartu ditu nota batzuk, baina benetan oso eskertuta nago, eta oso pozik, liburu euskeraz ikustegatik. Gauza bera, bai. Itzultzaiena izen aldetik, eskerrak eman behar dizkiet pare bat personari, jakineko Xabier Izagirreri, Irene Arraratxek eta Maialen Berasategik itzulitako Atef Abu Saifen Gazako egunerokoa liburuaren PDF-a bidali zidan, ze hemen izen asko aipatzen dira, eta asko arabierazkoak eta hebreerazkoak, eta horiek euskarara ekarri inberdia, eta arau batzuk badaude, baina bidea markatuta ere, baina Irene Arraratxek eta Maialen Berasategik egin zuten hor lan handi xamarra, eta Xabier Izagirreri, eta Euskadi Irratiko Garbine Uriari pare bat konsulta egin dizkiolako, kazetaritza arloko zenbait hitz eta euskeraz nola esaten den, erredakzioan galdezka ibili zen, eta badakizu itzultzaiok mundu guztia dantzan jartzen dugula, geure probetxurako, neko zera. Eta Kontxeta Probantzari ere bai, hasierako mapa egiteagatik,
Eta, Oier, etxe beste, Mikel, zuri ere, baina nizun pelmada hundirik eman, baina pare bat kontutxo bai. Zer ez? Eta Oier etxe beste eta Albert Daniako lagunei, beren pazientziagatik eta abeikortasunagatik, eta hola zidekik. Esker. Bai, inork galerarik badu? Ziar. Txoen, bai. Arkatu? Bai. Eta esan dezure bai, etorriko direnak okerra bat izan direla. Orduan, pixka bat jakin duzu eritzia, orain arazoa edo... Orain zer? Orain gauden puntuan, Bai. orain arazoa gerra dagoen puntuan, hori ikusten duzu. Ba, etorriko dena, esan dudana, ez? Bai, erneko pronostikoak egiten ez naiz bat ere, ona? Hori aitortu behar dut. Baina ikusita nola dagoen gaza gaur egun, ikusita suetena ekotxen artean indarrean dagoela, baina egunero hildakoak daudela eta bereziki giza laguntza ez dela sartu oraindik, ez? Egoera humanitario oraindik muturrekoa da, ez? Pasoak itxita daude eta hori konpondu arte iruditzen zait, lehenengo fasea behintzat oraindik ez da bete. Jamasek ere ez ditu oraindik gorpuak entregatu, nahiko prozesua orain une oso delikatuan dago, ez? Eta Donald Trumpen presioa ezinbestekoa da, bai alde batean eta bestean, hau mantentzeko eta badakigu Trump nolakoa da, ez? Gaur, segun nola esnatzen den, presio hori ingo du, edo ez. Urtarrilean ere suetena izan genuen, martxoan Netanyahu apurtu zuen, eta Trumpek ez zuen hitzik esan. Ez zuen ezer esan. Orduan, zer gertatuko da orain? Ez dakit, baina nik behintzat momentuz, esango nuke, hori, benetan arazo sakonak ez direla konpondu, ez? Izan da akordio kosmetiko bat momentuz, eta hor behar da negoziazio sakon bat, ez? Eta hori ez dut egin. Egingo duten edo ez dakigu. Momentuz ez da egin. Eta hori ez baldin bada egiten, berriro beste ez dakigu zer, ez dakit zer etorriko den egia esateko, baino arazoak konpondu arte, gauza honik ez da etorriko. Bereziki gazatarrentzat. Eskotan egon duzean, nik ez dakit gogoa daukasun itzultzeko... Bihar bertan, oraintxe bertan bueltako nintzen ni. Itxita dago, ez dago sartzerik. Israeletik ez dut uste sartuko ganenik. Orain beste muga berri bat egin dute, muga lerro hori bat sortu dute, eta hori gainditzea. Agian armadarekin joateko aukerak izan ditut, baina ez dut onartu. Nik Israelgo armadarekin ez nahi sartuko. Afganistanen, Iraken ibili naiz, ez? Estatu Batuetako armadarekin, Espainiako armadarekin, baina ez dakit testu inguru ezberdinak ziren. Gazan ez nahi sartuko armadarekin. Beraz da jongo naiz, eta uste dute ate bakarra Rafah izango dela, ez, Egiptotik, baina itxita dago. Eta hori irekitzen bada ere, ez dakit, Israeli ez zaio interesatzen, kazetaria sartzea, ez. Orain nago, narratibaren pultsua oso horra da honetan, eta pultsu hori gaur egun, niretzako pultsua, garbiena ikusten du sare sozialetan, ez. Sare sozialetan hor, dago pultsu argi bat, eta Israelek lehenengo aldiz narratibaren borroka hori galdu du. Eta horregatik nire ustez etorri da suetena, Estatu Batuetatik esan diete, gelditu, porque hau dago Israel beren momentu zaienean dago, nire ustez. Irudi aldetik, ez? Irudi aldetik. Estatu Batuen erabateko babesa du, mantentzen du. Baina irudi aldetik mundu mailan beren momentu basuena da. Eta hori niretzat izan da suetena onartzeko arrazoi nagusienetako bat. Eskerrik asko itziar. Bota. Aztatu xo, baina, zio gora gorron esaldi pamatu gara, ez hau zuitxetan gero poesia egitea ankerkeria gutxe zala, esan duzu, hemen librizea aldatik kazetari libretakin beste alde batetik, idazle libretakin. Zagit, literatura egitea garai hauetan eta genozidio egitea batetik erosoa egatzen dizu, egunerokotasuneko
lan horretatik aparte ez, azkenean kazetaritza badaukalako behin-behinekotasun hori, eta ez du balio horren beste prozesuak aztertzeko, baina era berean, izan duzu momentu historiko batean gaudela, ez dakit, elabiliet hori literaturak balio hori badu, noski. zentzu horretan, nolabait alusidea daukalako, edo ez dakit liburu honi ikusten ote diozu peluzerako... Bai, odari gabe. A ber, liburu hau hemen dago, ez? Eguneroko kronikak, hortxe, juten die pasatzen, ez? Tipo fast food bezala, ez zaten da, baina liburua hemen gelditzen da, ez? Eta ez dakit, normalean, horren beste urte eman da gero, horrelako gauzak egin, Ukrainiarekin esaterako ez dut egin. Ez badauka libreta, eta hortxe dago libreta, ez? Ireki gabe, eta ez dut idatzi. Eta daket hori pendiente, ez? Ukraina, baina Gazarekin ere gauza bera, gertatzen zitzaidan, ez? Eta orain pena ematen dit, beste liburu bat nahi nuen egin Gazan ni, Jerusalem Santa Kautiba bezala, ez? Auzo, herri, iparraldetik hegoaldera, liburu hori ez dut egingo. Gaza ez da, garai hartako Gaza ez delako existitzen, ez? Beraz beste gauza bat egin behar nuen, eta erabaki nuen beste liburu mota bat egitea, baina bai. Azkenean, kazetari bezala da egin beharreko gauza, ez? Eta ni beste kazetari beti, kanpoan ibiltzen diren kazetari beti esate, ondo dago eguneroko lan egitea, albisteak breaking news, eta azken orduko albisteak, baina gero idatzi egin behar da, bai edo bai, eta formatua oso garrantzitsua da. Ni liburu formatuan oso eroso sentitzen naiz. Egiten dudalako eguneroko kazetaritzan egiten ez dudana, ez? Eta, nire estiloa da, eta gustora idazten dut. Gustatzen zait, ez? Problema izaten da betikoa, ez? Denbora. Denbora behar da, ez? Gu beti, bakizu irratian, da nola ibiltzen garen, ez? Beti hortxe, itota ezin heldu. Orduan, liburua idazteko behar da, beste patxada bat. Baina formatoa, niretzat bai, hau gelditzen da, ez? Hau gelditzen da. Amaiera irekia dalako, kera ipatu duzun bezala, amaiera irekia daratantzat, baina baita, liburuan aritzen dituzu ez, Nasrallaren hilketa eta gero Libanoko egoera zein den, Siriako egoera politikoaren nola aldatu den. Ez que, imagino, Nasrallako beste liburua da, ez? Azte bat da, Libano, Sirian beste bat, bai, daude historia asko, ez? Eta orain, kontu hori danak euskeraz ikustea, niretza da poz bikoitza, ez? Alde batetik historia, ez? Historia delako, eta bestaldetik ere, nire hizkuntzan dagoelako. Berregatik oso... Eta berazgarria iruditzen zait, ez? Apostua. Barkatu gauzatxo bat, lehenbiziko galdera dela eta Auschwitzekoa gertatu ondoren, hain zuzen ondoren, zen funtsezkoa poesia idaztea, Auschwitzen ondoren Paul Celan etorri zen eta Charlotte Delbo etorri zen eta haren berri eman zuten, eta Gazan gertatuen berri ematea ere oraintxe da hain zuzen beharrezkoen. Eta hau kontakizua da, lehen esan dut, Mikel oso narratzaile ona dela, oso narratzaile aparta da, hemen narrazio bat aurkituko du irakurleak, eta kontakizunak hain zuzen errekonozimentua, aitortza egiten dio Gazan gertatuari. Bertan ikusi eta entzundakoen berri ematen diolako, Mikelek izana ematen dio izen mordoska horri, eta hori kontakizunaren bidez egiten du. Eta esango nuke orain dela, beharrezkoa, hain zuzen orain. Bai, eta formatu guztietan, bai sare sozialetan, bai liburu formatuan, Gazako egoera, bai, Gazari buruz hitz egin behar da, bai edo bai, formatu guztietan, ezin dugu Gaza ahaztu, ez? Eta hori, gazatarrek hori esaten didate, ez? Orain, sueten honekin da pixkat poliki-poliki jendea joango da azten, ez? Eta ahaztuko zaigu, Ukrainiarekin gertatu den bezala, orain dela 2 egun, ematezun, 3. munduko gerra izango zela, eta orain ja, Ukraina desagertu da, ez? Hauek pentsatzen dute gauza bera gertatuko dela, eta gertatuko da, eta ahaztuko zaigu, horregatik, une aproposena initzen zait, ez? Ondo. Amaitu dugu beste galderarik, ez bada. Amaitutzat emango dugu gaurko aurkezpena. Eskerrik asko den hori, berriro, etortzeagatik, eta Ibon eta Mikel, mila esker zuei. Eskerrik asko. Konpromisoagatik. Ondo, mila esker. Eskerrik asko.